Oraindik ez dago ezer erabakita estatu batuetan. Hauteslekuak itxi dituztenez gero, orduak igaro dira leia estuan, baina aurreikuspen ia guztiak gainditu ditu oraingoan ere Donald Trump presidenteak. Joe Biden demokraten hautagaiak oraindik aukerak baditu ere, Trumpek irabazitzat jo ditu bozak eta haizea bere alde du. Bidenek Arizona eta Maine irabazi berritan bere aldea dagoen Nevadan irabazi behar du, baina horietaz gain gutxienez 10 ordezkari dituzten bi estatu kendu beharko lizkioke Trumpi 270 ordezkari eskuratzeko. 6 estatutan aurretik doa Trump. Arantxa Erizegik Miamitik jarraitu ditu gau osoan bozketaren emaitzak. Kaixo, Arantxa. Gabon, Amaia. Nola junda eguna eta gaua Floridatik? Bueno, hemen eguna egia esan Miamin bertan behintzat neko lasa edo aspergarri ere esango genuke ez hauteslekuak utxik ikusi ditugu, kasik egun osoan zehar, aurrez eman zuten botoa 9 milioi pasa herritarrek, orduan gaur egunean zehar tantaka iritsi dira hautesleak. Eta gero gauean, bueno, ba, hasi lasai antzera hasi dugu, zuek bezala, eta gero emaitzak iristen hasiala pixka bat urduritzen edo, bueno, ezin egona sortzen joan da, batez ere Floridako emaitzak iritsi direnean. Bai, Florida eta aida jo ez, pixka eta hori hasi dianean ematen, ze pentsatu duzu? Bai, egia esan, a ber, Floridan republikanak irabazteko aukera gehiago zituzten hasieratik, baina bazeon, bueno, zalantza txiki bat, demokratek lortuko ote zuten hasieratik Florida eta Trump lehiatik kanpo utzi. Ez da gertatu. Eta 29 ordezkariak Trumpek eraman ditu. Segurazki Miami-Dade barrutian Bidenek 10 puntu bera egin dulako. Neko emaitza txarrak atera ditu, eta horrek eragin du, ze agian Florida osoan beste barruti batzutan irabazi du, baina hemen asko galdu du, bai denek. Pensilvanian, Michiganen eta Wisconsinen dago hain fokoa, ezta? Zergatik? Bai, hori da, horiek ziren, edo dira, estatu aldakorrak aurrekoan aipatu genituenak, eta behin Florida galduta, Texas errepublikanoen esku geldituta, ba, Bidenek dituen irabazteko aukerak estatu horietatik pasatzen dira. Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, hiru horietako bitan irabazita, bueno, presidentetza lortuko luke, hiru horietako bi irabazten ez baditu, zuzenean Trumpentzako da, eta hor dago jokoa. Batez ere, posta bidezko botoa zenbatzen ari direlako, Wisconsinen gainera ez daukat barruti bakoitzak erabakitzen du nola zenbatu botoa, beraz ez dago oso argi, datu horiek nondik nora joko diren, ze jakin badakigu posta bidezko botoa demokratena dela, baina zenbatzeko ordena ezpaldin badakigu azaila da pixka bat iragartzen. Hor dago jokoa eta asko gelditzen da zenbatzeko bat. Ez ere Pensilvanian hiri handietan, Filadelfian eta lakoetan botoa demokratan den horietan ez dira oraindik zenbaketako puru horiek oso gora iritsi. Iruzurra mamua zabaldu du Trumpek gaur ere posta bidezko botoa dala eta boto horrek alda dezake emaitza? Bai, oraindik badago aukerarik. Trump aurretik doa, hori hortan zalantzarik ez dago, baino garaipen aldarrikatzeko ainako abantailarik ez dauka. Pensilvanian bakarrik 1,000,000 boto gelditzen dira zenbatzeko, orduan oraindik ere aldea handia da. Egia da Trumpek hasieratik egin duela posta bidezko boto horren kontra. Hasieratik zabaldu du beldurra, esan du iruzurra egiteko bidea dagola, baina bueno, ja orain ez dago iruzurra egiteko modurik. Posta bidez bidalitako botoiek hauteslekuetan daude, falta den bakarra kontatzea da, orduan ez da iritsiko boto berririk. Gelditzen dena da falta dena kontatzea. Duela lau urte Hillary Clintoni gertatu zitzaiona gogorarazi dugu gaur, ezta? Bera zan favoritoa, irabazten hasi zen, baina pixkanaka Trump jun zitzaion irabazten. Orduan egotzi zitzaion boto populistari neurri handi batean, baina ja, bigarren agintaldia horri bakarrik egotzi zaiokegu, zer dago bare Trumpen arrakastaren atzean? Bueno, segurazki neurri ekonomikoak egongo dira bere atzean. Ze, bueno, oraindik ere bada jendea esaten duena, ba, Trumpek ekonomian urratsa handiak egin dituela, eta justu gainera hauteskunde atzetik eman zuten barne produktu gordinaren azken datua, eta horrek erakusten zuen, ba, bueno, egon zela gorakada bat, ez? Posible da hortik joatea, ze koronavirusak azkenean Trumpen kontra egin dio, Bideni egin bertzion mesede, eta ikusi dugu horrekin ere republikanoek aurretik doa zela. Neurri batean hori izan daiteke, eta izan daiteke ere Bidenek ez duela jakin aprobetsatzen koronavirusak edo bueno, egoerak ematen zion abantaila hori.
Bai, ez du, Bidenek ez du konbentzitu, ez da? Pixka bat, Clintonek galdu zituen botoak bain dala da urte, ematen duenez ez ditu berreskuratu, zergatik ez du engantzatzea lortu. Zenbaitzuk lortu ditu, zenbaitokitan egia da gora egin duela, baina adibidez, hemen Miami hispanoen artean bazegoen alako esperantza, bueno, hispanoen boto hori lortuko zuela. Egia da, agian kanpaina berandu hasi duela, agian ez dela behar bezain beste gerturatu komunitateien gana, agian lan gehiago egin duela afroamerikarren boto hori lortzeko, Obamak garaipena eman zion boto hori, eta ez dituela hainbeste landu beste komunitate batzuk, adibidez hispanoa edo bueno, beste batzuk. Demokratek askotan egiten dutena da, segurutzat jo lehendik neko babesa handia daukaten komunitateak. Eta agian horrek ere utxe egin die, agian hori ere ez zuten horren segurutzat jo behar, ze ikusi dugu azkenean oso erraza edo bueno, neko bide erraza zuena ez duela aurrera egin, eta oraingoz behintzat Trump doala aurretik emaitzetan. Protesta giroa egon da, gaur gauean, gure gauean, baina, bueno, baketsuak diala dirudi momentuz, hala ere, ikusi ditugu irudiak ez, denda guztiak itxita, uste duzu Trumpen mezuak gaiztotu dezakela giroa kalean? Lagundu ez du lagunduko, ez du lagunduko, ze aldez aurretik garaipena aldarrikatzea, eta gero, emaitzek kontrako ondoria erakutsiko balute, ba, segurazki haserrea eta protestak asko zaudiagoak izango lirateke, ez du lagunduko. Baina, bueno, oraingoz egia da, protestak neko baketsuak izaten ari diala, eta gaua ondo baldin badoa, eta datozen egunetan ere lasai antzera baldin badoa, ba, bueno, espero dezagun ez gehiagora jotzea. Datozen ordu eta egunotan, berrian zuzenean jarraituko ditugu albisteak. Eta emaitzak argitzen direnean, patxada handiago hitz egingo dugu, Arantxa. Hori da, hemen jarraituko ditugu berriak Miamitik eta ondoindik.